Hauek ere eskeleto mugitzen bikainak dira, Primeran aritu dira, eta poliki-poliki bukaerara iristen ari gara, baina oraindik 5. mailakoak falta zaizkigu. Bai, gainera asko direnez, gela bakoitzak bere lantxo prestatu du. Lehenengo 5. mailakoak datoz, Hollywoodeko izarra antzerkiarekin. Aurrera! Historia polit bat kontatzeko esan digut, eta hauxe pentsatu dugu. Baldago lagunak baino gauza edragorik? Nik uste dut ezetz. Aizue, kontatuko dugu ikuslei Del Moren historioa? Del Morena, abai, oso polita da. Delbak lagun asko zituen. Beti elkarrekin ibiltzen ziren. Eta beti elkarri laguntzen zioten. Aizue, donoze da Delbo. Gaur berandu abir. Ikusi hotzako. Gaixo, ikusi unkarian zen iragarri irakurri dudan. Ia, utzi irakurtzen berkartzen duen. Zeren ditzen ari zara? Hona hemen zure soluzioa. Gomez, Peluka. Baina termo hilda erotzen ari alzaizu. Azotan mutunak dirutizute. Azkenengo iragarria irakurri ezazuen. Zineko aktorea izan nahi duzu. Famatu izan nahi zena. Hau, zera zure aukera. Pelikula bat egiten ari gara, eta protagonista bat behar dugu. Pertsonen aurrezi aukeratzeko proba gureko aztean izango dira. Eta horretzen, aktorea izan nahi dudala. Zer! Nire bizitzako ametsa da, baina seguru nago jen aurrela hartuko. Nik ez dut inoiz zinerik egin. Bueno, ez du izan jarri, gauk lagunduko izkurko horiek testatzen. Benetan, lagunduko diratue, zui baizaretela lagun ona. Benetan lagun handiak ziren, ez da? Bai, ala da, aste osoan egon ziren lagunak Delmodi lagun. Horrela, astea pasatu eta Delmo Zine estudiora joan zen frogak egitera. 3 pertsona aurkeztu ziren froga egitera. Bertan filmeko zuzendari eta zuzendari laguntzailea zeuden. Begira zer gertatu zen. Bueno, bi froga egingo ditugu eta hobeto egiten duenak pelikula egiteko aukeratu izango da. Lehenengo froga hau korapila hau izatea da. Minuto daukazue buruzuna. Lehenengoa Delmo izango da. Akerrak adarrak okerrak ditu, adarrak akerrak okerrak ditu, okerrak akerrak adarrak ditu. Ez dago gaizki, hurrengo amakelaz, akerrak adarrak okerrak ditu, adarrak akerrak okerrak ditu, okerrak akerrak adarrak ditu. Tira, nahiko ondo, hurrengo Antonira. Ikerrak adarrak horreko ez. Ikerrak, okerrak, ez, zarkaitze, pizkerrak... Berdei, bai, hori bai, nahiko da, bazen hurrengo fregat. Bapen lagoetan izatzita dagoen eskena gatzeztu behar duzu. Oesteko bakeroen eskena bat da, eta politiko aktore profesional batek lagunduko ditu. Zuekin, Oskar!
Gizona hori pasara atera kanporan ere. Zorritan gara karriko. Eitar, hilarretik konfesio bat egin nahi dizu. Bota! Ama itzakean zegoenean zera zu eta ni zer? Anaia karela. Anaia? Bai, anaia. Moztu, ongi da. Hurrengoa! Azar, relax. Joni, zer egiten duzaren hemen? Zer egiten duen hemen? Motel, tontoa dirudizu, froga bat aktualizateko. Horretarako nago ni hemen, ni osakero nahi. Baina zer egiten ari garela? Hollywoodeko izana bihurtu zenetik lagunen etzien batere kasurik egiten. Ez dakit, oso arrotuta dabil aspaldian. Ez digu nola kasurik egiten. Zer gertatzen zaion, txulita bat egiten dagoela famatua denetik. Begira, atiko, tengo, kaixo. Kaixo. Balzatoz gebrekin parkera. Parkera? Ez du denbora kontakletan batu. Kaixo, guzti tipo literbo del aktore famatu Kaixo Telmo, Saltza La Rosako programokoak gara, badakizu Claudio Holandaren programa hori. Bai, Claudio Holanda. Erantzungo zenioke galdera batzuei. Bai, nola ez, baina aurpegiko ezkerreko perfila atera guapoagoa naiz horretatik behiratuzkero. Bai, jakina, zuzumurra diote Jennifer Lopez zure novia berria dela egia da. Jenny eta biok lagunak dira gara, besterik ez. Telmo, nola lortuzu horren famatua izatea? Beno, ez dit inork lagundu, nire lanaren gandik izan da, zori. Lehen neska mutil hauekin ikusi zaitu, hauek aldira zure lagunak. Horiek ez. Horiek nire admiradore batzuk besterik ez dira, besterik ez. Mila esker zure denbora eskaintzagatik, Telmo. Ez da ezer. Hau aurpegia duena. Zergatik izanez badia, ez zen aktore izango. Pikutara joan da dila. Egun batean gure beharra izango du, eta orduan damutuko da egin eta zaten du guztiaz.
Ongi dakizuen bezala, ospe garaiak datozen bezala, joan egiten dira. Bai, hori da, harin ospea edo tontoak redaldu eta adinago zezagun Hori bera pasatu zitzaion denbori. Denbora bat pasatan gero, zuzendariek pelikulak egiteko deitzari utzi zioten. Jadanik ez zuen pelikularik egiten. Orduan Telmo lanik gabe, ospe gabe eta lagunik gabe gelditu zen. Kaixo, saltzara roka pasaren, ezta? Bai, eta zu rotzara. Telmo, ez saltzarete gogoratzen? Bai. Ez, ospetsua ez, aktore famatua. Aktore famatua promesteko da, jadanik ez zaituzun ezagutzen. Bai, aktore komiko famatua. Kaixo, Doni, saltza larroseko programokoa gara. Oso barregarria zarela esaten dute. Bueno, egia esan, niri amodiozko pelikulak egitea gustatzen zaizkit. Enaiz bat ere barreka. Ja. Aurtengo Oskarra jasotza esperuz. Bueno, nire lagun Oskarek asko pixaten du. Ez dut uste jasoan izango nuenik. Ze ona mundiala zara. Aizue, zuekin hitz egin nahiko nuke, barkamena eskatu behar dizuet. Oso gaizki portatu nahi zuekin. Ni ere, zein egoeran banego, betirako azaretuko nintzateke. Arrakuntza izan zara, egia dago. Ez zara laguna ona. Hala da. Eta zikin horaztu zu gurekin. Bai. Ez dakit meretzen, baina gure baina. Nahi batzu, etorri zeitez eta hangoan besarte handi bat. Benetan? Etor zaitez gero. Eskerrik asko, zuen bezaret eta bihotzeneko laguna. Eta horrela guztiak berriro lagunak izan ziren. Behagizue, lagun bat baduzue, Atxorra!